Igandean du sortarazia, jaun zeruko jakargia. Igandean du maite zegina, munduko lehen eguna. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok apaltasunez ospa presta gaitezen Eukaristia ospatzeko, pekatari garela aitortuz. Jesus jauna, gure pakea zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, bizia ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia hau jauna zeure betiko maitasunez eta gure esperantzaren oinarri bakarra zure grazia zerutarra denez gero, argaitzatzu beti zeure babespean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Erregeak lehenengo liburutik. Egun haietan, Salomonek bere inguruan, hau da Jerusalemen, bildu zituen Israelgo herri arduradun guztiak, leinuburuak eta Israeldar familia buruak, jaunaren itunkutxa Daviden hiritik, hau da Siondik, igoarazteko. Eta nin deritzan hilean, hau da 7. hilean, egin oizen jaian, bildu ziren Israeldar guztiak Salomon erregearekin. Israelgo herri arduradun guztiak etorri zirenean, apaizek lebitarrekin batera, jaunaren kutxa, elkarketa etxola eta etxolan ziren tresna guztiak eraman zituzten. Salomon erregeak eta honekin kutxaren aurrean bildua zegoen Israeldar batzar osoak, ezin konta ahaleko ardi eta idimultzoa eskaini zuen opari. Apaizek bere lekuan ezarri zuten jaunaren itunkutxa tenpluko santutegian, hau da toki santuan, egadun izakien hegalpean. Izan ere, kutxa zegoen tokiaren gainera zabalduak zituzten egadun izaki haiek beren egoak, kutxa eta beronen agak gainetik estaliz. Kutxan ezen Moisesek Horeb mendian ezarri zituen bi arlauzak besterik, Egiptotik irten ondoren jaunak Israeldarrekin eginiko itunaren arlauzak alegia. Apaizak santutegitik atera zirenean, hodeiak bete zuen jaunaren etxea. Apaizak ezin ziren han egon bere eginkizuna betetzen hodeia zela eta. Izan ere, jaunaren agintzak jaunaren etxea bete zuen. Orduan Salomonek esan zuen, jaunak esan zuen hodei ilunean bizi nahi zuela,
baina nik etxea eraiki dizut bizileku, zure egonleku betiko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jaiki zaitez jauna, zatoz zeure atseden lekura. Jaiki zaitez jauna, zatoz zure atseden lekura. Kutxa Efratan zela entzun genuen, ia harko landetan aurkitu genuen, zar gaitezen jaunaren egoitzan, auspeztu haren oinaulki aurrean. Jaiki jauna, zatoz zeure atseden lekura. Jaiki jauna, zatoz zeure atseden lekura. Zu eta zure kutxa indartsua. Jantzi dite zure apaiza garaipenez. Ekin biezaiote pozez oiuka zure fededunek. David zure morroiagatik, ez apustu zeuk gantzuturiko erregea. Jaiki jauna, zatoz zure atseden lekura. Aleluia, aleluia, aleluia. Erreinuari buruzko berri ona hotz egiten zuen Jesusek, eta herrian gaiz guztiak sendatzen zituen. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak itsasoa igaro ondoren, Genesaretera iritsi ziren eta bertan lehorreratu. Ontzitik atera orduko ezagutu zuen jendeak Jesus eta lurralde hartan barna joan ziren, eta Jesus nora haraxe eramaten zizkioten gaixoak, oatiletan. Jesus joaten zen herri auzo naiz bazerrietan, gaixoak atarietan ipintzen zizkioten. Soineko ertza bederen ukitzen usteko eskatzen zioten, eta ukitzen zuten guztiak sendaturik gelditzen ziren. Jaunak esana, gaurko evangelioak agertzera ematen digu Jesukristoren errukia, bihotz zabaltasuna, bihotz errukitsua, batez ere sufritzen dutenekin eta geixoekin. Bere fama hasi zenean jende asko eramaten zizkioten geixo batez ere berak ikutu eta sendatu zitzan. Eta gaur ikusten dugu ez nola jendea pilatzen zaion. Eta nola jai Jesusek baita ere bere erruki hortan erreztasun guztiak ematen dizkion jendeari sendatzeko. Ikutu besterik ez zuten egin behar bera edo bere mantua sendatzeko. Dudarikan gabe ikutzea fizikoki ez da asuntoa bakarrik, baizik eta asuntoa zen ikutzea, baino fedez ikutzea, konfidantzaz ikutzea, apaltasunez ikutzea Jesukristo. Horrek sendatzen zuen jendea. Horrek egiten zuen posible Jesusek bere erruki hori, bere bizitza hori haiei ematea, fedez ikutzea. Hori eskatu behar dugu guk ere bai. Ze Jesusek bere mirariak egiterakoan hoixe eskatzen du besterik ez fedea izan dezagun, eta fedea da konturatzea Jainkoaren seme alaba gehala, berak maite gaituela, berak sortu eta maite gaituela, bera dela gure
lagun mina, ez dela norbait ez ezaguna, baizik eta bera dela norbait maitakorra eta gure laguna, eta bera dela jainkoa, berak egin dezakeela guk ezin deguna egin. Beraz horrek beraren ganako konfidantzara eraman behar gaitu, gure bizitza beragan jartzera, gure itxaropena beragan jartzera, eta hori da fedea. Sinismen aitormen hori egitea, ez, Jesusen aurrean. Bakoitzaren ahultasunean, bakoitza dituen beharren aurrean, beraren gan jartzea gure bizitza eta konfidantza guztia, eta horrela Jesus ikutzea. Horrek, hori da, Jesusen bihotza eta Jesusen maitasuna ikutzea, eta horrek dudarikan gabe egiten du posible gero, mirari hoiek, Jesusek egiten zituen mirari hoiek. Eskatzen diogu, jainkoak indartu dezala gure sinismena, gure fedea, gure jangoikoaren ganako konfidantza eta maitasuna. Amak bere aurra baino askoz maiteago gaituen jainkoari egin diezazkiogun uste honez eskari hauek. Jainkoaren herri berria osatzen dugun bataiatuok bizi dezagula agertu eta eskaini poskarioz geure kristau sinismena. Eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna. Adinekoak diren gizon emakumeek eta bereziki erabat ezindurik daudenek izan dezatela, beren etxekoen aldetik eta gizartearen aldetik merezi duten eta zor zaien begirunea eta laguntza eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. beren erlijioso karisma gaixoei, adinekoei, umezurtzei, presoei, baztertuei edota ikasleei zerbitzatuz, bizi dutenek izan dezatela horiengan Kristo bera zerbitzatzeko posa eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. gure parroki elkarteetako pastoral zailetan ari diren zenideek, jainkoaren lankide izateak adoreturik, bete dezatelako goz beren eginkizun ederra eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. egizua eta gauza guztietan Kristorekin bat eginik ari gaitezela, horrela ez bada ezin bai dugu ezer egin eta ezertan aurreratu. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jauna beraren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortua, segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, segingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko gure jauna, gorputzeko ahuldadean guri austeko egin dituzu ogi ardoak. Guri eusteko egin dituzu ogi ardoak. Egitzatzu guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez,
Jauna zuekin, eta zure espiritu. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zu. egoki da bai zu gorestea jauna eta guzti zantu, egoki eta zuzen guk zuri itunaren eta bakearen jainko horri eskerrak ematea. Zuk Abrahami deitu eta bere lurraldetik ateratzeko agindu zenion eta herrialde guztien aita egin zenuen, zuk Moises sortu zenuen, zeure herria askatu eta agindutako lurraldera eramateko. Zuk historiaren azken aldi honetan, zeure semea bidali duzu, gure arteko bat izan eta gurekin erromez egin zedin. Gu bekatutik eta eriotzatik askatzeko, espiritua ere isuri diguzu nazio guztietatik herri berria egiteko. Herri honek zure erreinua izango du jomuga, zure seme alaben askatasuna bere lurralde, maitasunaren agindua bere lege. Zure ontasunaren doain hauengatik, aingeru eta santuekin bastean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu pos batean kantari. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana zeru goienetan. bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, haun ere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, haun ere odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregaitik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, ziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur gogoan dugu Jeni, Jose Manuel, Juani eta Pello Francisco Tarra. Eta hildako guztiak ere aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, jangoikoaren
Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina ateragaitzatzu gaitzetik. Ateragaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta... Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezun munduko pekatua, erruki jauna. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz. Jesús aldarean gorde naiz zaitu gorde naiz zaitu
gizonarentzat gehiegia. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean, gordena izaitut bihotzean. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan duzu, egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari, munduaren salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Zeru eta munduak zurekin posturik, kantari daude bihotza zuturik. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz garbia. Maria sortu zinean errugabekoa, santidade guztiaz apaindutakoa. Agur, agur, agur Maria. Agur.